Askotan, gerundioa adierazteko K atzizkiaz baliatzen gara. Horrela eratutako formek, gehienetan, ekintza errepikakorrak adierazten dituzte. Gau osoa eman dut, ohean bueltaka eta eztulka, izerditan. Amets gaizto batek eraginda. Susana eta Kristina hurbiltzen ikusi ditut. Bata errenka eta bestea arrastaka. Berpiztutako bi legez. Haien atzean beste 11 neska gazte, era zarpailean jantzita uiuka eta zarataka. Zenbait kasutan, bi forma daude gauza bera adierazteko. Halakoetan, K atzizkia zeratutakoak errepikak eta adierazten du. Deitu eta deitu ari naiz, baina ez dute hartzen. Deika ari dela, baina ez dutela hartzen esan nahi du Susanak. Bultzatuz eta bultzatuz sartu behar izan dugu. Bultzaka sartu behar izan direla esan nahi du Kristinak. Zure etxeko atea jo eta jo ikusi du. Nire etxeko atea joka ikusi duela esan nahi du Kristinak.